Axular Lizeoak ingurumena zaintzeko lan egiten du. Horretarako, hainbat ikaslek, irakaslek eta gurasoek Agenda 21 parte hartzen dute. Ikastolarteko proiektu honetan planteatu diren ideiak aurrera ateratzen dira. Esate baterako, duela 3 urte, Axularrek eguzki plaka ezarri zituen ikastolen teilatuan. Gaiari buruz informazio gehiago izan dezagun, Larritz Valverde, irakasle eta eskola Agenda 21ko partaide batekin hitz egingo dugu. Zer da eskola Agenda 21? Eskola Agenda 21 eskola mailan martxan jarrita dagoen programa edo proiektu bada ingurumenaren inguruan lan egiten duena. Zein da eskola Agenda 21 helburua? Eskola Agenda 21 helburua da eskola mailan ingurumenarekin lotuta dauden gai desberdinak lantzea. Orduan, urtero gai badago eta horren inguruan ekintza desberdinak egiten dira eta urten adibidez uraren gaia da eta orduan uraren inguruan ekintza, aktibidade eta gauza desberdinak martxan jarriko dira. Zenbat ikastetxek parte hartzen dute? Okerrez banago 27 ikastetxe eta Axularrek 5 urte daramazki Agenda 21 barruan eta urtez urte gero eta gehiago daude. Zer espero zenuen eskola Agenda 21etaz eta zertan laguntzen duzu? Zer espero nuen? Egia esan hasieran ideia txiki bat neukan zertzan eskola Agenda 21, baina zer espero nuen behintzat ikasleei ingurumen arazoetaz jabetzea. Eta, inguruan daukaten gauzaetaz gehiago fijatzea. Ditugun baliabide natural guztiak, ze arazo dauden baita ere, konstienteak izatea, eta hori ikuste egunerokotasunean. Eta zein da bigarren partea, galderarena? Zertan laguntzen duzu? Zertan, ni edo eskola Agenda 21. Ni irakasle bezala, aldudanean, ni gizarteko arloan zenbait gai, adibidez, lantzea, edo agian irteraren bat egitea, eta Agenda 21ek laguntzen duena da, justo ikasleak konstienteagoak izateko inguruneak daukan garrantziaz. Eta honetan aritzen zeraten guztiak nola egiten duzuela? Ingurumen batzorde badago, eta batzorde horretan irakasle bakarra naiz, baina gero zuzendaritza edo koordinatzaileak daude, etapa bakoitzeko koordinatzaileak, gurasoak eta ikasleak. Orduan, ingurumen batzorde Iruilekoan behin edo biltzen da, eta bertan Iruileko egitasmoak finkatzen dira, egindakoa, egin beharrekoa, pixka bat modu horretan eta gero koordinatzaileak klaustroen bitartez irakasle eta tutorei ekintza edo plan desberdinak planteatzen zaie eta eginkizun desberdinak pasatzen zaizki eta horrela ikastola osoan zehar pasatzen da egin behar dena. Beharrezkoa edo garrantzitsua dela uste duzu? Bai, guztiz. Zertarako da lagungarri eskola Agenda 21 ikasle eta irakasle? Nik uste, alde batetik, ikasleak lehen esan deten bezala gehiago arduratzeko ingurumenak daukan garrantziaz. Eta irakasleak modu batean ere zen. Naiz eta helduagoak izan, askotan gure eguneroko bizitzan ez gera ohartzen, zer suposatzen duen ura erabiltzea modu batean erabiltzen dugun bezala, grifoak irikitzea nahi ditugun moduan, edo argiarekin, edo tal, eta agian gauza hauet pixka bat ikutzen ditugunean, ohartzen gara baita ere, garrantzitsua dela. Aurten zein ideia izan dituzu, Zein ideia? Lehenengo aurten ikastetxe bezala jasangarritasunaren bandera lortzeko auditoria bat pasada, hau da, ikastola jasangarri bezala, orduan helburuetako bat aurten zan eskola jasangarria izatea eta jasotzea titulu hori, alde batetik, hori modu instituzional batean,
eta gero bestetikan ekintza desberdinak ikasleekin egitea. Mantentzea aurretik dauzkagun ekintza volumena eta albaldin bada gehitzea. Konsumoak gestea adibidez, bai idazkaritza mailan adibidez, edo folioak, edo ura, edo energia, orokorrean dauden konsumoak jetxitzea, egiten diren ekintzak orain arte mantentzea eta albaldin bada gehitzea. Bai, osak, berez, gaiarekin lotuta dauden gauza alik eta gehien egitea. Zer izan da aurrera eraman duzuen ideiari konplexu edo zailena? Bueno, nik ez nuke esango konplexu edo zailena, baina niri iruditzen zait arrakastatsuenetakoa izan zela mugikortasunaren busa. Barkatu, oinezko busa egin zela mugikortasunaren astean. Hau da, duela 2 urte, ikasleak arduratzen ziren goizero, ume txikiak kurban jasotzea eta oinez etortzea ikastelaraino. Eta arrakastatxo izan zen, hasieran agian pentsatzen genuen jende gutxiago animatuko zela, baina gero ikusi zen aste osoan zehar jende asko animatu zela. Eta gero aparte, ikasleak ere asko parte hartu zuten, antolatu genituen taldeak, arduradunak, eta nik uste aste polita izan zela. Bale, mi esker. Bale, zorregatik.